Gero egingo dugu danen erretratua zutunik, baina banaka galderatxu bana egiteko aukerea daukogunez, aprobetsatu egingo dugu Estitxu Alkorta, egunon, zeuri etxean jokatzea tokatu jatzu, gaur etxetik zabiz azken batean, eta zeugaz hasiko dote itaunen erronda. Alduntze linguistikoa izango dugu berbabai urrengo bi egunetan. Zuk aurkezpen bideoan, aurtengoa gogoeta kolektiborako baliatzea gurako zeunkela esaten zendun. Zer espero dozu gogoeta horretatik? Bueno, lehenengo eta behin egunon guztioi, alkatia ez du etortzerik izan, orduan bere partez barkamenak eskatu behar ditut. Eta, ongi etorria eman nahi dizuet, denoi, etorri zadeten ordezkari politiko guztiei, euskara teknikari eta gainontzeko eragilei. Bons dies als nostres amics catalans, benvinguts, benvingudes a la sarteoria. Ongi etorri. Zure galdera helduz, kolektibotasunet lan egiteko aukera dugula esaten dudanean, esaten dut, bi arrazoiengatik, ez? Bat, udaltop berak, formatuak berak aukera ematen duelako horretarako, hausnarketa kolektiborako eta ekarpen, taldean egindako ekarpenak egiteko, hoi alde batetik, eta gero gaia beak ez, aukera ematen duelako, taldean ere, gai honen inguruan hitzeiteko, ez? Euskaraz bizitzeko alegina egiten dugunean, hainbat oztopo, zailtasunak ikusten ditugu bidean, gehien bat, besteak ulertzen ez duelako, edo elkarrizketa elebidun bat jarraitzeko zailtasunak ikusten ditugulako, eta horrek normalean gaizki sentiarazten gaitu ez. Uste dut, zailtasun horietaz hitzeiteko edo bakoitzak bere oztopo mentala, politikoak, edena delakoak dituen horiek partekatzeko ona dela, aukera paregabea dugula hortaz hitzeiteko, eta nik usteet kontuatuko gara, hausnarketa kolektibo hau egin ondoren, uste baino gehiagotan euskaraz egin dezakegula, eta gaina gaizki sentitu gabe ez. Hoi da nik espero dudan hausnarketa ontatik, eta, Ez da erronka makala, ipini dozuna, etxeko lanak ipini dozkuz, gaurko eta biharko, eskerrik asko Estitxu, Lasarte Horiako Euskara Saileko zuzendaria. Izak Amezagari pasatuko deutzago orain mikrofonoa mesedez, ondo iruditzen baiatzue, ikusiko zenduen aurten Bizkai euskerari keinutxu egingo dotzagula Lasarten, Bizkaiko Foru Aldundiko Euskara zuzendaria da Izak. Izak, egunon, gure izatetik ahaldun izatera, zer eta zelan egin daikegu udalerrian hiztunak ahalduntzeko. Hori da aurtengo izenburua. Izak? Egunon, Xabi, egunon guztioi. Bizkaiko Foru Aldundia gu gara udalerria, ez? Hori batetik. Eta zer egin hiztunak ahalduntzeko? Gau ahaldundu behar gara. Hori, hasteko beste inor ahaldundu ahal izateko. Eta horretan gabitz, bai erakunde barrurantza eta bai lurralde osoari begirabe. Zelan, da galdera. Lehenengo, guk edo nik behintzat argi ikusten dut, euskara basartetik atara behar dugula. Basartetik atara da, epaitegietatik eta mezu apokaliptikoetatik nolabait urrundu egin behar dugula, ez? Bigarrenez, alkar hartu. Alkar hartze eta adostasun zabalak behar duguz, bai politikoki, bai erakundeen artean eta bai herritar desberdinen artean. Hirugarrena, erakarri. Etxea garbi ez badugu inor gitxi ekarriko dugu etzera, ez? Holan proaktiboak, atseginak, eta bata bestearen azalean jarri behar dugu, gure burua, ez? Eta laugarren eta azkena, ekin. Hainbat hamarka da daroa guz ekinean, lehenengo gizartelez, gero erakundelez, eta pantaila batzuk pasa doguz, eta gizarte aldakor bateri erantzuna emotea tokaten jaku. Horrek dakarzan, bai
aukera eta baita arriskuekaz be, eta bakoitzak aldauen neurrian erronka oneri aurre egiteko prest gagoz, ez? Hainbat urteetan, esan doda moduan, egon garen moduan. Eskerrik asko, Izak, argi dago aurrera pausuak emoten jarraitu behar dugula, uste dut horretaz asko dakiela ondoan dekozun Joseba Pérez Herediak, Arabako Foru Aldundiko Euskara zuzendariak, izen be, nik uste dut danokado segongo garela, Araban ahalduntze linguistikoaren esparruan, itxaso beteko, esaten dugun Bizkairaz, esaten dugun itxaso beteko edo upelalako saltoa eta jauzia eta aurrera pausua eginda. Salto edo jauzi hori non nabarmentzen da, batez bere, Joseba? Hombre, zorionez, Araba osoan. Gogorak hartzen baldin badugu, geure egoera, oin 50 urte, eta gaurkoarekin alderatzen baldin bada, jauzia egon dela, zuk esan duzun bezala ez da zalantzarik, ez? Gaur egun, Araban, 50% euskalduna gara, eta 35 urtetik beherakoetan ulermena oso handia da. Hori izan da, ezagutzan izan dugulako fokoa, alegina handia, beste lurraldetan bezala egin izan dela ezagutzan, hezkuntza sistemak, erakundeok, herri erakundeok zenbestelakoak, euskaltegiak, guraso taldeak, euskal taldeak, eta hainbat eragilek egindako lana eskerga izan da, eta horrek aukera eman digu ezagutzaren ondorioz, ahalduntze horretan pausuak eman alizatea. Baina egoera berri hori, edo horrek, hobeto esan da, beste premi batzuk sortzen dizkigu, eta hain zuzen, oain fokoa euskalduntzetik kendu gabe, beste foko bat sortu behar dugu, hain zuzen, hiztunei nola baiteko ahalduntze hori ahalbideratzeko. Gure 2008-2009 plangintza ahalduntzearen aldeko apustua da. Araban euskara sustatzeko plana da, bere estrategikin eta bar. Eta zorionez jarraitzen dugu izaten euskararen aldeko bai erakundeek, bai batez ere eta gaur hemen gaudela gure udaletako teknikari eta bestelako herri erakundetako teknikarien laguntza hori dana aurrera emateko. Beraz, jauzia, inguru natural horietan batez ere, hau da, hasiarekin, kirolarekin, kulturarekin, bukatu familiarekin, eta agian, esfortzu berezia eskartuko digu arlo sozioekonomikoak. Eta esfortzu horri heltzeko, seguru, gogoa ez jatzuela faltauko. Eskerrik asko, Joseba, orain Javi Arakamari pasatuko deutzagu mikrofonoa. Arakama jauna Euskara Bideko zuzendaria da, egunon Javi. Javi, hilabete honetan leidu dugun albistea da. Nafarroako gobernuak euskera eskakizuna ezarriko deutze administrazioko beste 258 lanposturi. Ahalduntze linguistikoa bultzatzeko noranzkoan hartutako erabakia da, ezta? Bai, egunon guztioi. Bai, zalantzari gabe, hizkuntza eskubideen eskutik, hartutako neurria da eta bide honen doana, neurri hori hartu arte, Nafarroako gobernuko lanpostuez ari bagara, bakarrik 500 bat lanpostutan euskara eskakizuna genukan, orain, 150 igo da, eta iritsiko gara, gutxi gora bera, lanpostuen 5%. Asko edo gutxi da, oso gutxi, badakigu. Baina badakigu ere non gunden, duela oso gutxi eren egun, 2015an 1% esen iristen portzentaje hau, eta gainera daukagun marko juridikoa ez da onena honetarako entzuten nuen Joseba eta pentsatzen nuen zergatik Nafarroa duela 50 urte antzeko egoera batean zegoen, Arabarekin konparatuta soziolinguistikoki eta beste arlo batzutan ere esango nuke, eta egoera ezberdinean gaude, eta besteak beste ez bakarrik, baina besteak beste zonifikazioaren erruz, eta euskaraz delako ofiziala lurralde osoan. Hau esan da, bai pentsatzen dugu eta ikusten dugu gauza asko egin daitezkela, eta horretan gaude. 10 urte
ez da deus, hizkuntza politikaren ikuspuntutik, badakit zorionez udaletan eta gizarte zibilak askoz urte gehiago daramazkiela lan egite, baina Nafarroako gobernuaren kasuan 2015 arte ez nuke esango aurrera pausorik ez zela ematen, esango nuke atzera pausoak ematen saiatzen zirela, eta onartuta jakinda non geunden, 0,9an adibidez geunden, jakinda non gauden orain, jakinda zerbitzu publikoen alde egin dela 10 urte hauetan eta langile publikoen kopurua desente igo dela, 20 gutxian igo da, ala eta guztiz ere hor gaude ez, eta hazi da kuantitatiboki, baina baita kualitatiboki ere, hau oso garrantzitsua da. Eta eremu euskaldunean adibidez, non ofiziala, hizkuntza euskara ofiziala den, Nafarroako gobernuko langile publikoen aldetik 40%ak dauka eskakizuna, hau da, nahiko bermatuta dago, ze kualitatiboki ere garrantzitsua da, non ze postu diren, ez? Eta beti publikoari arreta ematen dioten postuetan, eta fijatu gara, ez? Hori alde batetik, kualitatiboki garrantzitsua da. Iritsi ginenean, duela 10 urte, Nafarroako gobernuko departamentu askok ez zeukaten eskakizuna, zeukan plaza bakar bat ere. Kultur departamentuan adibidez, ez zegoen. Eta hor daude kirol teknikariak, hor daude kultur teknikariak, hor daude liburuzainak, eta horrein egoera aldatu da. Baina honekin ez dut esan nahi ongi gaudenik edo gutxi falta denik badakigu zen egoeratan gauden, ongi. Badakigu zenbat falta den, badakigu non geunden, nik uste dut ezin zaigula ahaztu, eta badakigu abia puntua dela hau, esan dudan bezala, 10 urte ez dira deus hizkuntza politika sari bagara, benetan ahaztu gabe beste eragile batzuk egin duten lan garrantzitsua ez. Eta horregatik, nik uste dut ospatu behar ditugulako aurrerapen hauek. Arrazoi ezberdinengatik, ez? Nik, Euskarabian ez gabiltzagun osoan txanpaia gora eta bera, baina ospatzen gauzak bai, eta ospatzen dugu elkarte berri bat sortzen denean, edo gure elkarten deialdian ikusten dugunean elkarteek gero eta proiektu sendoagoak eta ambiziozoagoak aurkezten dizkigutela, ez? Edo udalerri, mankomunitate edo partzuergo batek eskatzen digunean laguntza euskara teknikeri berri bat sortzeko, ez? Eta urtez urte, ikusten dugu hau gertatzen ari dela. Edo ikusten dugunean, aipatzeagatik, tamaituko dut, adibide xumeak ere bai, ez? Herriberako herri batean erabakitzen dutela kaleen izenak elebiz jartzea, ez? Oraindik gertatzen ez dena herri askotan, Nafarroan batez ere hegoaldean. Ia hau gertatu zen adibidez Azkoienen, Peraltan, eta bertako lagun batek esaten zidan berarentzat oso polita zela ikustea, kaleen izenak elebiz, baino batez ere oso polita zela ikustea herrian normaltasunez hartu zela hori. Nik uste, kultura aldaketa horretan edo somatu behar dugula batez ere aldaketa. Eta nik ere pentsatzen dut, orain eman dugun aurrera pausoa, duela 10-15 urte hartuta, asko zarat handiago edukiko genuela, tokatu zitzaigun parlamentura joatea, azaltzera, esatera ez ginela inposatzen ari deuz, baina mediatikoki eta sozialki esango nuke beste garai batean, baina askoz zarata gutxiago egoten ari dela, eta hori da nik uste dut gizartea orokorrean onartzen ari dela euskara hemengo hizkuntza bezala, eta egon behar dela administrazio publikoetan. Eta nik uste dut hori da bidea, eta hori izanen dela aldaketa hauek iraunkorrak izatea albideratuko dutenak. Eskerrik asko, Javi. Benetan interesgarria da ikustea hizkuntza bakar baten mundu poliedriko hau. Zelan gabizen hizkuntza bardinari buruz berbetan, eta zelako ikuspegi desbardinak eta danak dira geureak. Aipatu duzu, besteak beste, Javi zegoen kasuan, marko juridikoaren berezitasuna, ondoan dekozu zuzen bidean doktorea dan gizon bat, eta hain zuzen be Eneritz Zabaleta Euskal Hiriguneko elkargoko hizkuntza politikako zuzendaria da. Egunon Eneritz, marko juridiko legalez badakizuzuk asko, baina gainera Ipar Euskal Herriko kasuan euskerak esteko, aparteko lege babesik, baina basabizie pausoak emoten horretan, ez da? Bai, enezake erran euskarak ez duela marko juridikorik. Euskarak Frantziar estatuan badu marko juridiko bat. Arazoa da ez dela euskararen babesle marko hori.
Eta orduan, nola eman aintzina urratsak, lehenik eta behin guri dagokigu, instituzio publikoei, Ipar Euskal Herrian euskararen alde dagoen kontsentsu sozial zabal bati bide ematea, eta hortarako marko juridiko horren zirrikutuetatik sartzea dagokigu. Nola egiten da hori, lehenik eta behin gure etxetik hasita. Euskal Hirigune elkargoa etxe handia da, 1.300 langile ditugu, 600 milioi euroko aurrekontua, 21 politika publiko, 76 eskumen. Deia badugu zer landu, eskumen guzti horietan, gure zerbitzu guztietan, elebitasuna eta euskararen presentzia eta gaskoiera ere aparte utzi gabe, txertatzeko. Lehenetsi ditugu jendearekin zuzenean harremanetan diren zerbitzuak guk kudeatzen ditugu hainbat aurreskola, haurtzaindegi deitzen ditugu guk, aisialdi zentro ere deitzen ditugunak, umeak aisi denboran jasotzen dituztenak eta baditugu hainbat tresna, euskarazko eskaintza bat ukan dezaren aurroiek, eskolatik arago, euskararen erabiltzeko eta ikasteko eremuak izan ditzaten, gutxi gora bera, iparralde osoko eren bat ditugu euskarazko edo harrera elebidun horiek emaiten dituztenak. Beste lan hildo bat ere da, naiz eta jendearekin harreman zuzenean ez egon, hainbat zuzendaritza, hainbat eskumenetan elebitasuna txertatzea. Adibide batzuk, enuke kultura ipatu gabe utzi nahi, bihar etorriko baitira bi kultureragile, Joaini Etxebest Euskal Kulturerakundetik, eta Barkoseko Pastorala eta Angeluko Kabalkada ipatzeko ere eragile batzuk. Eta gu ere basaiatzen gira, euskarazko kultur sortkuntza sustatzen, baditugu dispositiboak, diru laguntzak, euskarazko antzerki sortzaileentzako ere sortu ditugu mekanismo batzuk, eta umeen gara ere joaten gira kultura hezkuntza deitzen diogu guk, kulturaktoreak eskoletara bidaltzen ditugu, landu dezaten zer den kulturgintza, eta gero obra bat ikustera joaten dira, eta hor ere, urtero euskarazko eskaintzak txertatzen ditugu. Eta justu bukatzeko, gure marko juridikoa dena denez, ezinbestekoa da ere, lehen aipatu du Isakek, Foru Aldundia dela udalerrien udalerri, gu Euskal Elkargoa herriko etxen etxea mankomuna gira. Eta orduan, gure aholkularitza, tresnak laguntzak herriko etxei ere emaiten dizkiegu, eta aipatu nahi nuke ere, iparraldean ze garrantzitsu den gizarte zibila. Euskal Hedabideak, SEASKA, AEK, legedia kontra dugunean, gizarte zibiletik akuilatu delako euskararen aldeko mugimendua, eta denek eskezu esku ibili behar gira, bestela euskararen bizi berritze hori ez dugu lortuko. Eta hortan gabiltza eta aintzinagoaz piteka. Pozgarria da benetan entzutea zenbat gauza egiten zabizien iparraldean da eskolan, sorkuntzan, kulturan da herriko etxeekin alkarlanean. Euskarak askotan kotxe zaharrekaz lotura bat egiteko ideia ekartzen doz burura, kotxeak arranketako, behintzat ondino hain zaharra bestirenak, gauza asko inbar dira batera. Palanka sartu, sakatu, giltza, eta kasu honetan hainbat esparrutan landu behar da, eta hainbat esparrutan ibilitakoa da okerrezpanako Aitor Aldasoro, Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politiketako sailburu ordea, udaltop ezagutzen dau, hor jesarrita egondakoa da, baina gaur tokatu jatzu oholtzara igotzea. Eusko Jaurlaritzak egindako beharra hizkuntza askorentzako eredugarria da, eta jarraibide bihurtzen da ahalduntze linguistikoaren kasuan. Zelako ekintzak eta asmoak bideratu zeinkiez ahalduntze linguistikoan pauso kualitatiboak emoten jarraitzeko? Egunon. Ze pauso? Jaurlaritza eredu baino nik usten dut euskera dela eredu, hemendik kanpo, hizkuntza politiketan. Ez Jaurlaritza, soilik noski, hasi udaletatik, elkartegintza guztia, Foru Aldundiak, Elkargoa, EP, nik usten dut, badagola herrian, muin bat, garrantzitsua, gaur egun ontara ekarri gaituena, hainbat politika abian jarriz.
Nik begia jarriko nituzke aurrera begira, euskera zeharlerro den einean, zeharkakotasunak hartu behar du garrantzia, nire ustez. Hau da, gure gutasun hau muina baldin bada, gugandik kanpo eragin behar dugu. Eta nik usten dut euskerak arrakasta edukiko duela hori egiteko kapaz geran einean. Hau da, zeharkakotasuna lantzeko einean. Ze, bueno, gurea gehienetan jakina izango da, baina lan munduan eragin behar dugu, aisialdian eragin behar dugu, ogasunean, osasunean, migrazioan, eta haiek hizkuntzarekin alduntzen diren einean, emango dira pausoak. Bestela gu motx gelditzeko arriskoa daukagu, horren ondorio izan da, behar bada hemen aipatu diren lurralde bakoitzean eman diren aurrera pausoak, orain dela 40 urte baino iztun doblea dago. Nik uste herri honek migrazioari begira ikustea besterik ez dago ze pauso eman dituen gaur egun orduan baino askoz prestatu gotago gaude, eta nik uste dut itxaropentsu egoteko badaukagula oinarri sendoa, eta noski hau ez da bukatzen, guk ere ingo dugu, hizkuntza politika arnas luzeko politikak dira, baina bat ditugu datuak nik usten dut aurrera begirako akulu lan hori eta indar hori eman behar ligukenak. Azkeneko urtean 120 igo da euskara ikasi nahi duen jende kopurua eta kopuru garrantzitsua da. Doakotasuna tarteko edo beste 11 politika tarteko. Eta nik usten dut erakartze lan hortan jarraitu behar degula, eta nik uste dut oinarri hau dela horren muin edo hor sortu behar diela, ez da? Eskerrik asko Aitor, ikusten dozu Euskal Herriari buelta emondotzagu, Lasartetik bertatik hasi gara, gainerako lurralde denetan, eta brotxea ipinteko nor oberik Eider Mendoza baino Gipuzkoako Foru Aldundiko diputatu nagusi anderea. Egunon Eider. Gipuzkoako Foru Aldundia talaia garrantzitsua da hizkuntza eskubideen bardintasunerako politiketan. Lidergoaren inguruko lanketa beharrezkoa dela azpimarratu izan dozue azken aldian. Zelan zabizie lanketa hori gauzatzen? Brotxea jartzearen ardura makala da. Ardura hori eman diazu. Egunon danoi, nola gabiltza nik ahalduntze eta lidergo horri dagokionez nik hasi nahiko nuke norbere burutik, baino gero kolektibora pasa, ez? Ze geuk ere badaukagu erreferentzialtasun bat, eta hortaz horrek ere eskatzen du prestatzea, trebatzea eta asko aritzea. Erreferentzialtasun hori daukagun enean. Alegia, koherente behar dugu izan, eta gainera koherente nahi dugu izan, helburu hori alegia hizkuntza berdintasunean sinisten degulako, eta hortaz hor erreferentzialtasun hori ukitzeko aritu behar dugu asko. Baina gero kolektiboa, eta momentu honetan, urteak daramatzagu esaten euskera bide gurutzean dagoela, ez da? Baina erronka berriak ditugu, aurreko urtean ere honetaz aritu ginen hemen, erronka berriak ditugu, espazio berriak nun euskerak ez daukan lekurik, gaur egun Gipuzkoan bizi direnen 12% kanpoan jaiotakoa da, gehiago etorriko dira eta behar ditugu, hariek behar dute euskera ondo gizarteratzeko eta guk ere euskeratu behar ditugu gure hizkuntza galdu ez dadin, eta horrek eskatzen dituna da lidergo partekatuak. Aldundian, barrura begira, aldaketa azkeneko urteetan sekulakoa izan da, ze geure burua alduntzeaz gain, esaten deguna da, geu gera agente aktibo honetan sakontzeko eta pausoak emateko alegia arduradun politiko geran enean, erabaki politikoak hartu behar ditugu horretan bultzada emateko. Eta erabaki politiko horietan oinarritutak sekulako aldaketa eginda Gipuzkoako Foru Aldundian. Adibide bat jartzearren garai batean, gure euskera zerbitzuak itzulpenak egiten zituen. Gaur egun, hainbeste aldatu da gauza, aldatu egin behar izan degula gure euskera zerbitzua bera ere, ze euskeraz sortzen da Gipuzkoako Foru Aldundian, euskeraz sortzen da. Horrek asko errazten du euskaldunon lana, ez degulako itzuli behar, asko, eta gero, helburua alegia zerbitzu publikoa euskeraz eman alizatea. Eta berdintasun horretara iristea.
Nik etxe barruari begira ere aipatuko nuke gaur egun normalizazio plan hori daukaguna departamentu guztietan, 10 departamentuetan lantzen ari garena, departamentu bakoitzean bai politiko, arduradun politiko, bai arduradun tekniko elkarrekin lantzen ari da departamentu bakoitzean hori sustatzeko eta euskeraz sortzeko, euskeraz lan egiteko, euskeraz zerbitzua eskaintzeko, aurrera pauso handia izan da, baina horren atzean erabaki politiko badago. Etxeari begira, eta kanpora begira, alegia gizarteari begira, hor ere erabakiak hartu beharrean gaude. Eta esperimentatu beharrean gaude ere. Eta hor, lidergo partekatu ez hitz egin dudan enean, beharrezkoak direlako, erronkak izugarriak direlako, adibide bat jarriko nuke, Euskalgintzarekin batera, Badalab, Gipuzkoako Foru Aldundiak, elkarlanean, martxan jarritako proiektu hau, eta hor Gipuzkoa arigune ari gera lantzen. Gipuzkoako Antzuola eta Aia herrietan, Añorga auzoan Donostian, hor nola gauzatu, nola egin, ulermen unibertsala danok euskeraz ulertzeko gaitasuna eukitzeko eta horrek errazteko euskeraren erabilera. Belarri prest izate hori. 3 eremu horietan eta gero erronka, Gipuzkoa osora pasatzea. Ambizio handiko proiektua da hau, baina beharrezkoa beste batzuekin batera helburu hori lortu ahal izateko. Leno esaten nuen bezala, erronkak dira hain handiak elkarrekin aurre egin behar diegula, eta noski, norberaren buruaz gain, erabakiak hartu eragin ahal izateko. Agente aktibo behar degula izangutako bakoitzak, eta horretan sinisten dugu. Ez dakizu zenbat eskertzen dutzuedan zazpiroi argitasuna, zintzotasuna eta berbaldi labur baina trinko honekaz Euskal Herriko gaurko egoeraren mosaiko ederrau eskaini izana. Eskerrik asko Joseba, Isak, Aitor, Eider, Javi Eneritz eta Estitxu. Eskerrik asko Udaltop babesten, sustatzen eta antolatzen jarraitzearen ezinbestekoa dalako hori dana egiteko gogo eta egin eta konpartitzea. Txalo bero batega sartu daiguzan mesedez 7 ordezkariak. Eta hori bai, zutitu orain eta argazkia egingo dugu.